Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Asko gustatzen zait patioa eta gustatzen zait ematea denbora bat libre ondo pasatzeko zuen lagunekin edo divertitzeko edo jan egiteko hamaiketakoa. Baina niri ez zaidan iruditzen justua da saioak edo materiak ordu batean izata eta patioak 30 minututan. Nire proposamenez patioak ere ordu batean izatea gustatuko zitzaidan. Libek 10 urte ditu eta argi esan digu. Ez zaio justua iruditzen ikasgaiei ordubete eskaintzea eta jolas garaiari erdia. Beraz, hortxe Liberen proposamena. Patio orduak ikasgaiek bezain besteko iraupena izan dezala. Antzeko hildoan, jolas garaiari eskainitako denbora luzatzea erabaki dute Bartzelonako ikastetxe batean. Baina ikasle guztiek behar bezala aprobetxatzen aldute tarte hori, eta zer da jolas garaia aprobetxatzea? Aspertzen aldira batzuk patioan, zergatik daude jolas garaitik ikasgelara lehenago bueltatu nahi duten aurreta gazteak? Goazen pixkanaka. Argi dago jolas orduari eta ikastetxeetako kanpo espazioei gero eta garrantzi gehiago ematen zaiela. Eta horren adibide dira, patioa eraldatzeko han-hemenka sortzen doazen proiektuak. Azken finean, jolas orduaren balio hezitzailea azpimarratzen da gaur egun. Haurraren garapenerako funtsezko. Jolas librearen garrantzia, mugitzeko beharra, ikasgai eta ikasgai artean buruak eta gorputzak arnas hartu ahal izatea, sozializazioan zeinen espazio importantea den, baita emozioak erregulatzen ikasteko ere, horrela planteatuta ez da inarrigarria berriki ezagutu dugun albistea. Podcast honetarako aitzakia eman diguna. Katalunian, ikastetxe batean jolas garaia luzatzea erabaki du eskolako klaustroak. Badakigu nork azalduko digun nola eta zergatik izan den erabakia. Hemendik ikusten zaitut Eider, ziur badakizkizula albistearen nondik norakoak. Konta iguzu mesedez. Eider, arbelera. Zehazkin, Bartzelonako Sagarra eskolan erabaki dutena da jolas garaia 30 minutukoa izatatik 40 minutura luzatzea. Ikasleek egin zuten eskaera, ikasleen koltseiluan. Argudiatu zuten eskailera jaitsi, hamaiketakoa jan, eta ikasgelara bueltatu horretik jolasteko erabilitakoa jasotzen 10 minutu joaten zitzaizkila, eta 20 minutu geratzen zitzaizkila jolasteko. Benetan 30 minutuko tarte librea izateko, beraz, 40 minutuko jolas garaia behar zutela guztira. Gaia klaustrora eraman dute, eta onartu eginda eskaera. Ikastetxeko zuzendariak esan du, patioa dela ikasteko espazio bat gehiago. Eskerrik asko Eider. Nik neuk, ez dakit, ikusita gaur egun eskola orduak nola dauden antolatuta, eta jardun batzuei eta besteei eskaini behar zaien denbora, jolas garaia luzatzea aukera ona den gure ikastetxeetarako ere. Beraz, Mireia Zenteno psikopedagogari eskatu diot iritzia. Mireia ez da berria hezkuntzari eskaintzen diogun podcast honetan. 6. atalean hartu zuen parte, eta aurren urtebetetze festak batzuetan buru hauste bilakatzen direla kontatu zigun. Baina bueltatu gaitezen patioetara eta Sagarra eskolan hartu duten erabakia baloratzera. Nire ustez erabaki ona da, bai. Azkenean hor, bai, nik uste talare garrantzitsua dela jakitea eskola bakoitzak edo ikastetxe bakoitzak baduela bere beharra, badituela bere beharra, bere testu ingurua, bere orduan, agian neurri horrek edo erabaki horrek ez du eskola guztientzako berdin balio, edo ez behitzak modu hortara ez, kasu honetan, luzatu dute jolas garaia, izan daiteke erabaki bat, beste ikastetxe batzuetan agian izan daiteke aukera jolas garai motzagoak jarri baina gehiago, bai, segun eta eskolak zelar duen, eralez behetara egin dezake, baina kasu hondan ikustet orokorrean neurri bezala jolas garaiari presentzia gehiago ematea, bada, aukera on bat, ze azkenean, esan dugun bezala, ez, eskolako beste tekstu inguru bada, eta badago hor zer landu eta zer egin, ez? Ikastetxe desberdinetan egon naiz eta bai, askotan egiten den gauza bada, ez? Batez ere orain, eguraldi ona egiten duela, eta
eta aurrak oso gustora daudela batzuetan automatikoki izaten dute. Pixka gehiago utziko ditugu jolasean, eta azkenean ikusten da, ez? Kriston ondo daude, oso ondo egituratuta daukagu, guazen pixka bat gehiago gustatzea. Modu informalean hortaz, aurrek jolas librean segi dezaten adosten da batzuetan. Hori bai, beste arlo askotan bezala, ikasleak adinean gora egin ahala, zailagoa da halakorik egitea. Naiz eta zeinen ongi datorkien aisitarte hori, DBH eta batxilerreko gazteei. Kognitiboki ahalegin handiak egin behar dituzten garai horretan. Pentsa dezakegu, pozez oratzen hartuko luketela ikasle guztiek deskantxurako tartea luzatzea. Baina ez du zertan horrela izan. Irakasle batek komentatu dit, badirudiela hainbat ikaslek soberan dutela jolasgaraia. Ikasgela irekita utziz gero, hortxe geratzen direla. Edo jolasgarai osoa soberan ez, baina berau bukatu baino lehen joaten direla ikasgelako atera. Noiz sartuko zain. Patiora irten, ogitarteko alasai jan eta alaster dira bueltan. Irakasle horrek berak esan dit, ez direla gehiengoa, baina beti dagoela horrelako ikasle taldetxo bat. Eta egun berezietan jolas garaia luzatzen delarik, demagun festaren baten bueltan, orduan bai, ikasgelara lehenago bueltatzen diren ikasleen kopurua handiagoa izan ohi dela. Zer gertatzen da? Jolas garaia ez da denen gustuko? Ikasle asko daude, perfil asko daude, behar desberdinak daude, eta batzuentzat ez da erresa, segun eta ze estruktura du jolasgarai horrek hor egotea adibidez, ez? Daude ikastetxe batzuk, aukera anitzekin, baina beste batzuk ez hainbeste, ez? Eta batzuentzat oso barrerakoia diren ikasleentzat, edo talde txikian ibiltza gustoko duten ikasleentzat, edo, sozialki agian hainbeste estimulazio behar ez duten ikasleentzat, bai izan daiteke momentu bat pixkat deserosoa, ez? Eta, hor bai esan dakoa, ez? Nik uste garrantzitsua dela jolas garaia, estruktura desberdinak edukitzea, ez? Alde batetik oso ondo dago jolas librea, adibidez beste, geroz eta gehiago egiten da batez ere igual, pixkatelduago direnentzat, ikastetxe barruan, ez? Hainbat espazio sortu, lasai egoteko eserita, bilarrean jolasten, musika entzuten, irakurtzen, ez? Azkenean, sozializatzeko beste euskarri batzuk eman da, eta aukera eman da, beste talde txikiagoan egoteko. Ados, jolas garaiari eskainitako denbora pentsatzea bezain garrantzitsua da beraz, denbora horretan zein espazio eta aukera eskaintzen diren. Baina tarte horrek funtzio hezitzaile importanteak baldin baditu, ikasleek jolas garaia zukutu dezatela bilatu behar alda, alegia, librea den tarte horretan ere eskua sartu behar aldute hezitzaileek ikasleek jolas garaia alferrik galdu ez dezaten? Aprobetxatu ditzak ez da oso positiboa, ze hori ez, ematen digu hor beste produzitzeko kutsu hori, edo jolas garaia ondo estrukturatuta baldin badago modu ez zuzenean gehiengoak bere beharrak asetzeko espazioak eukiko dituzte. Ematen dugun mesua pixka bat hori da, ez da, guzti honi guk ikastetxe bezala guzti honi garrantzia ematen diogu. Orduan zuk ikasle bezala ere, horri garrantzia emateko probabilitate handiago edukiko dezu. Beti egongo dira hor batzuk, igual esan dagoa, segun eta azkenean etxetik zein mezu jasotzen dituzten, edo igual dutela tendentzia bat, ez nahi dek ikasi segero daukat azterketa, edo nahi dek, nik uste torre heldu bezala, hezkuntza testuinguruan lan egiten dugunek ez degula hori indartu behar, edo hori fomentatu behar, hau da, saiatu behar garela beste mesua ematen, hau da, jolas garaia ez da ikasteko edo. Mila esker Mireia, 3 ideia gutxienez garbi geratu zaizkit. Jolas garaia ez da ikasteko. Patioa eta patio ordua ongi antolatua izatea lagungarria da ahalik eta ikasle gehienen beharrei erantzuteko. Eta hezitzaileek eta oro har helduok benetan sinetsi behar dugu tarte hori garrantzitsua dela. Haur eta gazteek hala barneratzea nahi badugu.
Baina sinisten aldugu helduok tarte horiek importanteak direla? Ala denbora galtzea dela pentsatuta ekintzaz betetzen ditugu? Aspertzen uzten aldiegu aurrei, edo behar bada asperduraz bizi dira batzuk bideratu gabeko espazio eta orduetan, zer egin oso ongi ez dakitela. Gure gizarte produktibistak izango du zerikusirik, baita gaur egun aisia ulertzeko dugun moduak ere, edo agian pantailaren aurrean hainbeste ordu igarotzeak. Batzuen eta besteen beharrak ezberdinak izateak, auskalo. Amaitzeko, eskola orduen barruan jolas garai estra bat den, baina sarri beste zeregin batzuetarako erabiltzen den tarteaz, mintzatu da Mireia Zenteno. Gaurko azken puntua, ikastetxeko jangelan, bazkaldu osteko tarteari eskainia. Eguetako tarte hortan, horrak edo esegita egon beharrean, edo ezer egiten egon beharrean, joera bat dago, ez puntatuko diot inglesea, frantsesera dantzara, ez dakizerta, badakizerta, ez? Eta adibidez hor ikusten dut aprobetxatzeko behar hori, eta askotan, batzuentzat, agian lagungarria da, baina orokorrean nik uste hor, tarte hortan, eguerdiko tarte hortan jolasten egotea edo estraskolarri gabe egotea ere oso garrantzitsua, edo oso aprobetxagarria edo oso positiboa izan daitekela, ez? Jolas garaia, motzegia, ala luzeegia, galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.